basamortua da. Klima horrela da, beroa gauez, beroa egunez eta hotza gauez. Eta aia ez du euririk egun. Basamortua landare gutxi daude. Landarea hauek dira. Palmondoa eta kaktusa. Bizitza gutxi dago. Horregaitik animali gutxi daude. Animaliak dira. Zugeak, dromedarioak, mamelioak, eskorpioiak eta jerboak. Basoan klima epela da eta ezotzaz beroa euri ugari egiten du urte osoa. Basoan landare hauek daude. Pitxilorea, arroza eta zagarra. Eta basoan animaliak dira. Untziak, katagorriak, mikak eta urtzintzak. Gure ekosistema itsasoa da, urez beteta dago, orduan ez dago klima. Erabat urtean landareak egoten dira. Algak eta posidoniak egoten dira. Mota askotakoak dauden lekuez oso sakonetan batez ere. Arrainen artean adibidez, sarpoa eta sardina ditugu. Moluskuetan muskuilua, krustazioetan gamba. Ekinodermatuetan itsasizarra eta trikua. Uretako ugaztunak ere badaude, hala nola foka, izurdea eta balea. Eta baita hegaztiak ere. Alan pelikanoa eta albatrosa kasurako. Gure ekosistema ipar poloa da. Klima oroen eta zirkulu polaren artean eta tropikoen artean dago. Edozein latitudetako mendi altuetan. Animali batzuek ilajetzia dute hotzetik babesteko. Landareak, algak, likiarrak, homoa eta mumoa. Animaliak dira animaliak morzak, foka, hartza polarra, azeri artikoa eta orka. Sabanean euri gutxi eta bero asko ditu. Sabanean animali asko daude. Zibeleak, antizonoak eta kodorioak. Sabanean arbustuak eta hostoak daude. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, how you like? All I need is my brother. I say I'm gonna get high. Oh, yeah. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, how you like? All I need is my brother. I say I'm gonna get high.